Zarauzko Arte eta Historia Museoak jarduera didaktiko bat antolatu du abuztuaren 13erako, datorren osteguna. Herrian barrena norberak gidatutako ibilbidea alegia, GPS-ez eta PDAz lagunduta. Parte hartzaileek hartara herriko tokirik esanguratsuenak modu atseginean eta desberdinean bisitatuko dituzte. Zarautz zure eskuetan ekimenak metodologia berritzailea eta dinamikoa erabiliko du udalerriko ondarea ezagutzeko. Oro har, herritar guziei dago zuzenduta eta bereziki familiei. Parte hartzaileek GPS edota PDA bana jasoko dute eta Zarauzko tokirik interesgarrienak ikusteko ibilbide osoa egingo dute haiekin. Hala, garai bateko Zarautz ezagutuko dute, herriak itsasoarekin izan zuen harremana nabarituko dute eta egungo turismo eta zerbitzu guneetara ere iritsiko dira. Ibilbidean, hainbat proba egin beharko dituzte parte hartzaileek Zarautzek urteetan izan duen bilakabidea eta aldaketak ezagutzeko. Ibilbidean, halaber, Santa Maria la Real multzo arkeologikoan bisita gidatu bat ere egingo dute parte hartzaileek, herrian txangoa egin aurretik. Zarautz zure eskuetan ekimena abuztuaren 13an izango da beraz, ostegunean 10:00 eta 3 ordu iraungo ditu. Parte hartzeko izena aldez aurretik ematea komeni da. Horretarako, Zarauzko Arte eta Historia Museora jo dezakezue. Baita, info@abildua-menosca.com elbidera idatzi edota 943-852-82 telefono zenbakira deitu ere. Animatzen bazarete, Zarautz zure eskuetan ekimen honetan, familia osoak parte hartu, gure herria hobeto ezagutu eta metodologia berritzaileak erabiltzeko aukera ere izango duzue.